Ba, bueno, ba, itzaldian, kontatu dut pixka bat Zipristinka, Zipristin batzu erakusketa, zer dan gure ikerketa taldean egiten lana, eta nola ikertzen dut euskararen prozesamendua eta elebitasuna gure inguruan. Eta pixka bat saiatu naiz erakusleio bat eratzen, ez? Jakin mina pizteko eta pixka bat azaldu gabe bakarrik emaitzak azaldu ditut. Eta aukeratu ditut euskararen ezaugarri bi, gaztelaniaren kontrakoa diranak, zordenarekin zer ikusia dutenak eta negatibotasuna bestea. Eta pixka bat saiatu naiz erakusten ezaugarri horiek hartuta egiten dugun ikerketan ze emaitza ateratzen zaizkio. Alor ezberdinetan lanean dabiltzaten ikertzaileen arteko ezagutza eta euren arteko behar bada itzaldeatietik kanpora eta sortzen diren ezagutzak eta elkarrizketak, batez ere iruste dut hori izan daitekela ekarpenik handiena. Jendeak alkarren barri egitea. Bat, ikertzailea izan nahi baduzu, eroso sentitu behar zara ez jakiten. Dena jakin behar duen pertsona baldin bazara, ez zaude ikertzaile izateko. Ikertzailea izateko zalantzaren munduan bizitzen jakin behar da eta beti ez dakigunaren inguruan gabiltza, ilunpean gabiltza beti, hori bat. Bigarrena, orain hitz egiten ari ginen horri buruz, ez? Ikerketa galderen bitartez eratu behar da, ez laginen bitartez orduan. Ikerketa gai bat hartzen duzunean, izan behar du badelako hor erantzun nahi duzun galdera bat. Eta ez da inbeste, errealitate pusketa bat hartu duzulako eta errealitate pusketa hori azken muturreraino deskribatu nahi duzulako.